Izan Lekeitio 700, ez 7 mende ez dira eguneroko betetzen eta ospatu beharra dago. Zehazki azaroaren 3an Lekeitioko herriak urte betetze eguna du, baina urte osora zabaldu dute ospakizuna. Eta alaxe da, Izan Lekeitio 700 egitasmoa martxan dagoeneko, Maialenek esan bezala, azaroaren 3an hasi zen festa, herriak hain zuzen ere 689 urte bete zituen egunean, eta urte osorako egitarau bete-betea prestatu dute, eta guk hori jakin nahi dugu, gurekin da udal zinegotzia. Izaskun Robles. Arratsaldeon, Izaskun. Arratsaldeon, bai, arratsaldeon. Izaskun, zuretzat zer da Lekeitio? Dana, asko. Euskeria da, familia da, lagunak dira, nortasuna, eta zelan ez, auzolana. Herritxik sortzen dane, auzolana. Eta auzolanean, aurten 700 urte? Badira batzuk, ezta? Bai, badira batzuk, eta toka jaku, hori bizitzia. Bai. Eta zer da Izan Lekeitio 700 egitasmoa azalduko diguzu? Nondik nora datorren? Izan Lekeitio egitasmoa hau, dinamika hau, dinamika herritxar bat da. Lekitxok 700 urte bete da bezala, edo beteko da bezala ospatzeko dinamika bat. Eta nahi duguna da, iragana, oraina eta etorkizunaz berbain dinamika honetan. Eta zuen nortasuna jarri nahi omen duzue balioan? Bai, beti izaten da ez da, kostakuak, eta, Lekitxo kostako herri bat izan dabe bai, herri, nortasuna beratza, eta ez, nortasun berezi bat daukon herri jadala, marratu nahi dugu, ez, ondaria, ez da, azkenean ondaria mantendu dalako, eta urte askotan ziar herri txarrak lan asko, eta ardura handiz hartun dabelako ondare hori mantentzen. Eta honek eman dizue bide hausnarketa batzuk egiteko, ez da? Bai, gure ideia dabe bai, ongen garina eta izan nahi dugunaren herri eredu bat, ez da, horretan hausnartu eta erabaki batzuk hartzeko dinamika bat moduan aprobetxa dugu bai. Eta norantz doa Bermeo? Lekeitio, barkatu? Norantz, egitasmo desberdinak prestatu ditu, prestatu doguz, esan dozuen moduan, ospakizunak hasi gara, baina Legitxo hiribildu moduan, 700 urte beteko ditu azaroaren 3an. Eta ordura arte, hainbat ekitaldi, hainbat kontzertu, hainbat hitzaldi, inguru prestatu doguz, prestatu dira eta ospatu dira ja, jentiak harrera oso ona eukitzen dago, eta posik gauz horretan. Eta ekitaldi jardunaldi horiek ez dakigu zer meiztasunekin ari zareten egiten, ez dakigu adibidez hilabete honetan zerbait egin duzuen edo egiteko duzuen? Bai, egin dira, tailer batzuk egin dira, inguru batzuk egin dira, eta hilabete honetan hain zuzen be, hasiko dira udal artxibora, ez da bizkat ondaria ezagutzeko, udal artxibora bizitzak, Aztian pare bat bizitza izango da, web horri alderen bitxartez inskribatu alko zara ikusteko artxibo hori, gero antzerki bat, antzeslan bat bai ongo da, Aigure Joanetiak izenekua, sinema edo, sinemiari emongo zau atal berezitsu bat, eta beste hainbat gauza aurrerantzian ikusiko dauz. Orain ikusten ari garen irudiak, hauek noizkoak dira? Azaroaren 3koak dira lehendabiziko egunekoak? Bai, hori da. 2024ko azaroaren 3an, 689 urte bete basanian Lekitxok, lehengoko ekitaldi hau ospatu genduan, esango aurkezpen ekitaldia, eta hor ikusten dan moduan, Elisa Azpizan dagoen, erakusketatxu bat moduan, ez da, historia zer ikusira, ez da, 700 urte honekin zer ikusira daukon erakusketatxu bat. Izaskun, aipatu duzu, zuen nortasuna agertu nahi duzuela eta, baina zertaz zaudete zuek arro, zer da nabarmentzen duzuena, nolakoa dira lekitxarrak? Alaiak dira lekitxarrak, alkar zaintzen duguna gara lekitxarrak, zaintza berdigunean ipintzen dugu, hori, beti alkarreaz gauzak egin nahi dugune lekitxarrak, eta beti be, alkar zaintzen. Kantu bat ere egin duzue, kantua, bideoklipa Izan Lekeitio izena duena.
Hori da, ba, kantu hori azpimarratu nahi duzu. Laster etorriko da Miren Agurre meaben letriagaz, Unai Egia eta Tokin doinuagaz, eta beste hainbat lekitxarren laguntziagaz abesti bat egin da. Eta abesti horreri, bideoklip baten jako bebai, lekitxoko bat raola produkzioiak egindako bideoklip zoragarri ja, harrera oso hona euki dau, herritxarrak horretan Ausolanian bolkaen dira, traola produkzioiagaz, eta oso harrera politxa euki dau, danon artean. Eta berehala ikusiko dugu, bideoklip hori ere, baina herritarrak aipatu duzu Auzolanean, antolaketa osoan zehar ere herritarren parte hartzea nahi izan duzu ezuek, ezta? Bai, erdigunean herritxarrak ipini dugu honetan be, eta herriak antolatzea guztako jakun, herrian urte hurren hori. Alan da be, aspaldi txigia badabil taldetxu bat, lantalde bat honetan lanian. Udala dao tartian, herriko historialari jape badaoz tartian, eta herriko beste hainbat, ez? Pizkat interesa ipini da benak badabiltzaz ekitaldi desberdinak sortzen. Pentsatzen dugu batzorde hori, herritik sortutako batzorde hori, eta zuek udaletxetik eta herritarrak elkarren arteko zubi hori eraiki duzuela denon artean festa aurrera ateratzeko, ez da? Hori da, ideia zaparrada bat etorri zan, eta ideia zaparrada hori ordenean ipini, eta azkanean urte osoko egitasmo bat sortu da. Eta udaletxetik badago bereziki azpimarratu nahi duzuen edo zabaldu nahi duzuen mezurik? Hori Ausolana, gure nortasuna hor daola, eta gero lehen izan duguna pizkat, hausnarketarako bide hori. Pizkat garina, on momentuan garina, eta ez da izan nahi duguna edo izan ginina, ez? Hiru momentu horrek ikusi, hausnartu, momentu hartun desarri eta ikusteko zer nahi dugun, etorkizuneko erronka batzuk daukauz hor, eta horreri gure nortasunaz nahi dotzau eutzi.